Aipa duzu, Euskal Herria mendian arteko lotura hori aspalditik datorkigula. Eta lotura hori Euskal Filman representaketa ikusi aldakau proportzioan, afizioakin, festival honetan, edo ez da proportzioan. Ez da proportzioan. Ez, azken finean guretzako erronka handia da hori. Ez, handia da, sekulako kultura eta sekulako zaletasuna dago mendiarekiko, baita ere dokumentalak egitearekiko, baina horiek diak ez dira uztartzen mendiko dokumentalari dago. Beti egon dira dokumentalonak, bat aipatzea arren Irei Malaia Alberto Iñorrategiren lan handia, mundu osoko festival guztietan lehenengo saria jaso zagoena. Baina arrezkero, hor egon da pura bida ere bai, baina ez dago industria finkatu bat, beste herri, beste herri edoetan bezala, anun agertzen dira urtero, dozenaka, inkluso zientoka dokumental gona. Hori izan da beti festivalaren erronka bat, helburu bat, industria hori sortzea dena. Badago aukera oso oso handia, badago Euskal Herria nekizale oso ona, badaude, bideo gintzan da zineman egiten diren, izen handiak eta etorkizun oparoa daukaten zinemagile asko, eta gure ideia da, gure esfortzua da, hori danak uztartzea, ez? Festivala da bilgune bat, festivalan proiektu asko sortu dira, ideia asko sortu dira, eta bueno, ja, goain hiru lau urte jasotzen ari gara, festivalan sortzen diren asmo eta proiektu horien emaitzak, ja dokumental batzuk aurkezten ari gara, aurkeztu ditugu, euren hasiera, euren sorrera festivalen bertan sortutakoak, saioen osteko afarietan, edo, bueno, egon alduten eta atzen aldetan. Oda, festivala para proiektua sortzeko eta horrela garatzeko tokia. Beraz, duela urtetzatik ona, aldaketa nabari bat egon dala, eta euskerako filmetatik pixkat emateunez moitzen ari da zerbait, ez da? Bai, baterik hori batez ere aurten abakitu dugu nola baite gorakada hori, ez? Lanak ugaritu dira, hamarre filmetatik gora jaso dugu, Euskal Herriak egindakoak, Euskal protagonistak osatuak, eta euskeraz ere, aurkeztu dira film gehiago, eta azkenian, aurten izan ditu, bos film gehiago, zelgo ofizialean, ez? Oraindik ere biden luzea dago, espero dut gero eta laburra hori izatea, eta festivalen parte hartzeak azkenean bultzada bat da, ez? Nazioa arte mailan, sekulako maila dago, orduan kanpoti datu zen beste filmekin konpetitzea eta euren parean egotia oso konsordia eta abekasgarriaz gain, jendia egilei bultzada bat ematen dio. Bueno, eta lotura honekin jarraitzeko Euskal Herria mendiakin, orain dela gutxi intzeru elkarrizketa baten entzun genuen esan zenula, bueno, aurren urteko proiektu bat bezala dakazuela, aurrekin da ikastoletan burutu nahi dezuena, zertan datza o ze aurre ikustezue aurrekin? Hori, azken finean, festivala egun hauetan, Bilbon egiten diren 10 egun horietan, hori azken finean da urte osoaren emaitzak, gu antolakuntzatik, esfortzu handia egiten dugu urtean zehar, eta egun hauek lan handia daukate, baina disfrutatzen ere saiatzen gara. Hau guretzat da sari bat, ez ikus lehentzat bezala, guretzat sari bat da. Hor, eta lehen aipatu duan bezala, proiektua sortzeko eta industria badala eta hori guztia bidean egiteko eta hortara llegatzeko ezin dira, eta hezkuntza oso importantia da. Gure kasuan gainera hezkuntza izan daiteke profesionala, baina haratago joan daiteke eta haratago giza balore batzuk oso sendoa dituelako alpinismoa, zaletasuna, eta bueno, oso aprobetxagarria ikusten dugu uneekin lanian hastia, bai, helburu profesional batetik begira, baina baita ere bizitza oso zentzu bat egitearen alde, eta noski festival moduan ere gure ikus lego potentziala gero eta zabalago eta anitzagoa gineko dago. Hortaz, hasi nahi, hasi nahi dugu, etorkizuneko ikusle hori formatzen.
Bueno, eta bukatzeko festivala ja hasi da. Ze sentsazio edo ze nola ikusten zu edo ondo joan da? Bai, bueno, festivala hasiera oso polita izan zuen, lehenengo asteburua tope izan zen, areto beteta, egun guztietan. Eta horre sekulako pose ematen du, ez? Eta gainera, ikusten duzu bi alde, ez? Sensazioarena, bihotzarena, eta baita ere aurre kontuaren, hori oso importantia da. Jendeak ulertu behar du eta ulertzen du, ez? Kultura horren behar da, horren atxetik profesional askoren lan gogorra da hola, eta hori ere horrek behar du bere saria, ez? Egun hauetan festivala jarraitzen du bere maiortan, torrien konbidatuak eta protagonistak ere disfrutatzen ari da Bilbon eta Bizkaian barrenian, eta hemendik bukatu arte espero dugu hori mai hori eta sensazio horiek mantentzea, eta azkenengo bukaera azkenengo traka botako dugu eta seguruenik, bueno, seguru gauz, aurtengo festivala oso arrakastatua izango dela zentzu guztietan. Gehiago deskubritu nahi izan ezkero, etorri Benefin Festivalera.